Eguno Matiz, Batiz Otaegi, Arantzazuko Artzain Eskolako zuzendari ohia. Lehenda biziko galdera Batiz. Zer izan da zuretzat Arantzazuko Artzain Eskola? Bueno, Arantzazuko Artzain Eskola netzako oso proiektu maitea izan da, ez? 25 urte ibili izan naiz hor, eta beste 15 urte artzain mundun bueltaka. Arlo profesionalen esatea, artzain eskola izan dela beharrezko proiektu formatibo profesionala Euskal Herri guztirako pentsatua eta gauzatua, ez? Artzain teknikari eta politikoen konpromisoarekin osatua. Egon ziren persona batzuk ikusi zutela ze premiazkoa zen artzaina formatzea, eta horrari hasi ginen, 1997 urtean lan egiten. Eta arlo personalen zer esanik ez, aukera eman didala, balio handiko personak ezaguteko eta eraiekin elkarlana burutzeko. Bestetik, baita ere Euskal Herriko ardilatxa mundutxoa ezagutzeko oso aukera erakargarri izan zen, sistemak pixka lurrari atxikitako dienak eta gure mendi eta arranak gestionatzen gestio orekatu bat erantzulek dienak. Ezagutzeko munduan zehar beste artzaintzaren eredu eta antolatzeko erak azpisetoretan, ez? Ezin ahaztu bertako elikagaien katen artzaintza duen garrantzia, bere esnekik, bere gaztak eta bere arkuma zoragarrekin. Eta nolabait garrantzitsuena 5.000 urte dira, neolitiko ezkeroztik bueltaka gabiltzala hartzailekin. Asko eman dit eta gustora. Gustora zaude, ez? Oso gustora. Gaiz, galdera txoten dizut, hor gainez, eskolan kanpoko jendea dibili da, ez? Kanaria, Uruarteko eta gazteak ibili dira, ez? Urte hauetan. Bai, alaxe da, Txiletik, Argentinatik, Italitik, zenbait lekutatik etorri zenek, Kanariasetik, eta Espaini guztitikan etorri zen, eskola aintzindari izan zalako, ez? Ez zeuden beste eskola garai hortan, eta erakin harremana ikarragarri sortu gendon. Eta nork esango luke sortzaileek izan ziela animalistak, ez du pixka bat saiak zaintzen zituzten elkarteak Andaluzin, kezkatuta zeudela artzantza nola desagertzen nahi izan, eta guztiz beharrezko zala artzantza irautea saiak euteko. Eskerrik asko Batiz, erantzunagatik.